Ze 18 urte dituzula, amildegira gerturatzen zara? Bai, bueno, horre lehenengo aldiz lagunekin negola egin hone lehenengo apostua, eta, bueno, uste nona dibertsio hutsa zala eta bueno, ez zokala inungo arriskurik, azkenen izan zen amildegiaren hasiera. Zergatik, zer pasatzen, zer jokoaz zertan bihurtu zen? Bihurtu zen azkenen obsesio, adikzio, eta nire 24 orduak horretan pentsatzen egon, apostuetan, nola lortu dirua. Zer nola ateratzen zenuen, nondik ateratzen zenuen zuk jokatzeko dirua? Bueno, ni momentu horretan gurasoek ematen ziaten dirua, hilabeteko paga neukan, gero udaratan ere lan egiten nuen enpresa batean, diru pixka bat gehiago izateko, baina behin diru hori agortu zitzaidanean, hasi nintzen nire ingurukoei dirua eskatzen. Familiari, lagunei, nire inguruan ezkan pertsona guztiei. Beti gezur bat pentsatzen nun, eta gezur horrekin juten nintzen pertsona horrengana, bere dirua lortzeko asmoz. Eta une oro gezurretara jo behar izateak nola sentiarazten zizun? Sentsazioa oso txarra da. 21 urtetatik 23 urtetara, nire inguruko guztiek uste zuten unibertsitatean jarraitzen nula eta bizitza normala egiten ari nintzela, baina nire motxila hartzen hon, eta juten nintzen edo joko areto batea, edo unibertsitatera ez nintzen inoiz juten, hasike beti bizitza doble bat erabili non, eta jendearen aurrean normalidadea erakusten non, ez neukala inungo arazorik, dena ondo zijola, baina atzean motxila uneukan, jokoaren adikzioan sartuta, izugarrizko zorrak, eta arazo pila bat. Zenbatera iritsi zen zure zorra? Nik 27 urterekin zor nituen 20.000, 22.000 euro inguru. Momentu horretan. Baina, klaro, diru hori zor non, baina 23 urtetatik 27 urtetara lanean lortutako diru guztia ere apostuetan gastatzen non. Asik ez zorra gauza bada, baina gastatutako dirua askoz ere kantidadea handiagoa. Egin dituzu kalkuluak? Bai, gutxi gora bera kalkulatu genuen 100.000 euro inguru gastatu ditutela apostuetan. Nei inorrek etzin idazten esateko Josu zer modu zaude, baizik eta mundu guztiak esaten zin, Josu nun dago nere dirua, gaur ere gezurra esan diazu. Eta ni ez nintzen konstiente edo ez nintzen jabetzen jokoari adikzioa nionik, baizik eta arazo handi bat neukala, eta kontatu beharra neukala ja, ez neukalako beste irtenbiderik ez zegoelako. Beste irtenbiderik. Eta nola emate duzu pausua? Hartu nien, eta familia ere esan nion behitu. Eskadutako diru guztia apostuetan gastatu dut. Gurasoei esan zen nien? Bai. Kriston zorra dauzkat, nire lagunei zor nien dirua aipatu nien, eta laguntza behar dut. Hitz horiek erabili izan dituen? Bai. Zein izan zen familian erantzuna? Hasiera batetan aserrea, kriston aserrea, nola ez diguzu kontatu guzti hau, genekin zerbait zegoela atzetikan eta etzen nigula kontatzen, baina segituan konstiente izan ziren, hori zala guztiaren hasiera eta lasaitua ere sentitu zuten. Lasaitu handia sentitu zuten, ze bazekiten momentu hortatik aurrea behintzet laguntzeko edo nolabait laguntzeko aukera zutela. Eta, elkarte ezberdinak behitzen egon ziren eta errenterian dagoen elkarte batea juten hasi egin nintzen. Jokoakin arazoak zuten pertsona egin? Hori da. Ni egon nintzen 27 urtetik 29 urtetara, 2 urtez, astero talde terapia horretara juten, 2 urtez garbi egon nintzen, baina gero berriz ere nire bizitza komplikatzen hasi zen. Zergatik? Egia da, horrelako talde terapiak oso positiboak diela, baina ez da bakarrik jokoari adikzioa diozula, baizik eta ja inguruan zenozkan erlazio guztiak puskatu egin dituzu, inguruko pertsona guztiak zuregan izugarrizko deskonfiantza dute urte askotan gezurretan egon zelako, eta momentu batean zer egin nun, beti erabiltzen nun refugio hori hartu, eta berriz ere apostuen munduan sartu. Eta momentu horretan izan zen ere momenturik komplikatuena. Ze imaginatu, hasiera batetan baldin baneukan kulpa sentimendua, autoestima bajua eta inseguridadeak,
behin bigarren aldiz hori egiten dezu momentuan, eta esaten dezu momentuan gaina, jo, egon naiz 2 urte rehabilitazioan, 2 urte aposturik egin gabe, eta nire sentsazioa zen 2 urteek ez dutela ezertarako balio. Eta berriz ere negola, 27 urterekin egon egoera berdin-berdina. Hori gogoratzen duzu zure momenturik ilunena bezala. Bai, nire momenturik komplikatuena bai, hori izan zen bai. Nondik atera zenuen indarra hortik ere irtetzeko? Barrutikan indar oso fuerte bat atera zitzaidan aste batzuk pasata, eta jendeari eta nire buruari erakutsiko diot ni guztionetatik ateratzeko gai naizela. Eta indar horrekin, saiatzen naiz egunero, jendeari nire esperientzia partekatzen, eta saiatzen naiz ahalik eta jende gehienarengana iristen nire mezuarekin, baina beti saiatzen naiz erakusten nik ateratzeko gaitasuna izan baldin banon, beste edozeinek ere badaukala gaitasun hori. Zer esango zenuke ikasi duzula prozesu guzti honetan? Ikasi deten gauzarik garrantzitsuena, eta nik usteet jendeari egunero erakusten saiatzen naizena da, edozein arazo daukagula laguntza eskatzearen garrantzia. Ja bakarrik zure pentsamendua, esperientzia partekatzen baldin baduzu eta gertatzen ari zaizuna, ja zure bizitza puntu hortatik aurrea guztiz aldatu daiteke. Pozik zaude, orain daukazun bizitzakin. Bai, egia da egunero esnatzen naizela sekulako ilusioarekin jendeari laguntzeko nire esperientziarekin eta nire proiektuarekin, eta ilusio horrekin egunez egun nabil jendeari laguntzeko asmoz.